nola ez. Gauza betetzaia hola surrealista askotan. Nik, askotan esan zi, edo sartu edo eskarra bertzalia sartu edo bestian, edo nik hori ez dakit iten. Nik, igual, haure oso ondo ez dakit iten. Baina nik transmititzen, nire ustez, nire herramienta hau da transmititzea. Eta ni hola nahiak, nire lana nire ustez hau da. Eta honekin nahi egitea. Zuen taldira, abesti honen lerroa, kantu honen lerroa. Zuen taldira, nire begirunea, bezarkada beroa. Zuen kantua, osatzeko alegin bat eta mirespen guztia, mirespen guztia. Zuen taldera, bimerik egin, zenelitzarik izan. Isiltasuna, itxukeria eta elurra besterik dena den denbora, bakoitza bere lekuan ipintzen omen du. Zuentzala nire kantua, zuentzala nire oihua, zuentzala nire kantua, zuentzala, zuentzala. Suenta